Kaixo denoi, Iñigo Hernando Arriandiaga naiz, Galdakaoko EH Bilduren hautagaia. 2019an bide berri bat hasi genuen udaletxe hontan eta EH Bilduk gideratzea eraman dau. Helburu argi izan da, proiektuen bidez galdakostarren bizikalitatea hobetzea. Aperribaiko edo Tximelarreko igoiak egin ditugu, Lekubasoko gunea berritu egin dugu, Errekako ertza berreskuratzen ari gara, aisialdi gune handi bat sortzeko, kiroldegi handitzeko proiektu definituta dago. Lehen aldiz, gazteentzako 60 etxebizitza eraikitzen ari gara, alokairu basukoak. Nerabentzat arreta psikologiko zerbitzua martxan jarri dugu, eta urtero adibidez, herritarrek parte hartze prozesuen bidez, partidak zehazten dituzte udaletxeko aurrekontuetan. Aurren kontseilua ere sortu egin dugu aurren ahotsa entzuteko. Eta metroaren etorrerarako herria prestatzen ari gara eragileekin batera. Memoria historikoan alorrean hor urrats oso garrantzitsuak eman ditugu eta emakumearen etxearen prozesua emakumeen eragileekin batera egin da. Beraz, asko egin dugu, baina asko dugu oraindik egiteko, ilusioz eta elkarlanean. Merezi dugun Galdakao egiten jarraitzeko, sentitzekoa, bizitzekoa eta guztiona.